Bueno, ni Beña bat naiz, Bendize bezala ari naiz orain musika mundu hontan. Oraintxe 2022an hasi naiz ateratzen kantu berria, proiektu berria aurkezten eta hemendik aurrera espero luzerako izan. Kutatu gaitezen Hola, musika munduan 15 urte ingururekin hasi ginen, Expolio izeneko eskate punk talde batekin eta pixka lagun arteko historia batekin. Eta gero gitarra ikasten serio hasi eta gutxinaka montauk taldea sortzen hasi ginen. Eta hori izan da pixkate harremaila serioena, bide serioena, bi disko egin genituen eta orduen amaiera etorri zen eta orain Bendizeren kontua etorri da. Eta hor tartean ere egin duen Isturitzetik Etiopian barrena izeneko ikuskizun bat, musika, literatura eta zinea pixkat uztartuta eta onaino. Pixkat behar berriak asetzeko proiektua. Pandemia iristen da eta haste zara pixkate beste musika batzuk, beste doinu batzuk entzuten, elektronika deskubritzen hasten zara, teknologiak musikan nola sartzen hasten diren deskubritzen duzu. Eta orduan konturatu nintzen hori egin nahi duela, beste behar batzuk dituela, festarako, dantzarako behar handiagoan duela lehen baino, eta horrek sortzen du Bendize. Niri iruditzen zait, orokorrean herri hontan berpizkunderako berresnatzeko behar nabarmen badagola. Pixkat behar hori asetzeko nire aportazio txikia daukat buruan, ez dakit, iruditzen zaite iraganaren nostalgia handia dugula oraindik, eta horren pisu handia dugula, oso eroso gaudela hor, baina herri honek etorkizunera begira behintzat berritasun nabarmena behar du, eta hori da pixkat, horren erantzuna guzti hau. Bideoklipetan pixkat erakutsi nahi dudana da hori. Badakigu lan handi gatozen, gure iraganaren, identitatearen elementu batzuk sartze ditut, pixkat erakusteko hori, non gauden, ze hizkuntzatan ari garen, eta non kokatzen den guzti hau. Baina aldi berean estetika guzti hori berriztu egin behar da, ez? Eta gaurkotu egin behar da, eta buelta bat eman behar zaio, eta musikarekin elektronika bidez pixkate indartsuago edo gaurkotuago aurkezten dudana, bideoklipetan estetikarekin edo tradizioaren uztarketa horrekin saiatzen naiz behintzat edo hori islatu nahi dut. Euskararen kontuan niretzako da benetakoa izateko ezinbesteko elementu bat, ez? Asko aipatzen da trapean, musika urbanoan benetakoa izatea. Ni benetakoa izateko eta benetako zerbait egiteko ezinbestekoa da euskaraz egitea. Errexena izango litzake erderaz egitea, entzuten dudan musika gehiena erderaz da, antzekotasun handiagoa izango nuke eta Jun Bifen antza handiagoa, baina ez du zentzurik, niretzako horrek ez du zentzurik. Nintzaken izango, eta uste dut ez benetako zerbait egiteko ezinbesteko baldintza dela euskaraz egitea, eta noski gainera gero guzti horrek niri eta nire inguruari ekarri ezaioken aportazio guztiarekin eta militantzia kutsu batekin edo guzti horrekin. Zilegi duzu dardara, zu izateko, bizitzeko bada. Bueno, bigarren kantu honek badauka, ez dakit, beste aurrekoarekin alderatuta beste kutsu, ez dakit, urbanoago, trapero, ez da trapa noski, baina baditu zantzu batzuk, hi-hatekin eta holako hainbat elementurekin, eta aurrekoa izan bazen pixkate gauza bareago bat, honek badauka beste gordintasun bat. Askoz kantu bortitzagoa da, biolentziaren inguruko hausnarketa bat, eta pixkate erakusteko nik ere badakidala bortitz eta gaizto izaten. Nik uste euskal hartzaileek nola egiteko aldaketa bat beharrezkoa dela, ez? Orokorrean ez bakarrik musikan, baizik eta nik uste orokortu daitekeela gizartearen edozein alderditara, baina badago gaurkotzeko eta kanpokoari horrenbeste beldurrez izateko behar bat, ez? Azkenean beti iristen dira gauza guztia gurera, baina beti 10 urte beranduago edo 15 urte beranduago munduan erabat errotuta daudenean eta onartuta daudenean. Reggaetoiarekin pasa dena, ez? Hemen duela 10 urte hori debekatuta zegoen eta gaur egun hori entzuten da eta hori entzun nahi da eta hori sustatu nahi da. Orduan beldur horiek kentzea nik uste ezinbestekoa dela. Aipatu izan dute pandemiaren muga nabarmena dagoela, ez? Pandemia aurretik bazetorren pixkate muturra sartzen guzti hau, elektronikaren mundua, elektronika izan trapetik tekno ilunen daraino. Hasia zegoen, baina pandemia izan daia belaunaldi berriak kalera ateratzeko eta haien protagonismo hartzeko aitzakia edo muga, eta horregia esan du hau da gure historia, musika hau onartu beharko duzue eta onartzen hasia, ez?